Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu bigarren mailako ekuazioak, eta zehazki ekuazio osoak. Ekuazio osoak esan nahi du bigarren mailako ekuazio hau dituela koefizienteak zehaztuta. Hau da, isa berbik dauka koefizientea bat bezala, orduan A izango da bat. B, kasu honetan izango da isaren koefizientea -5, eta C da bestea. Bai? Kasu honetan 6. Egin behar duguna da formula aplikatu. Ze formula? Ba, hemen ikusten dezute, formula bat, -b plus minus, bai, b berbik en lau AC, zati bia. Ba, hori da egin behar duguna hemen aplikatu, bai? Aurkitzeko isaren soluzioak. -b, -b esan nahi du kontrakoa. Zein da -bosten kontrakoa? Bost. Plus, minus. Erro, b berbi, kasu honetan, -5 berbi, eta hau beti izango da positiboa. Beti. Beti arlo hau izango da positiboa. -lau, A dela bat, eta C da 6. Zati, bi, bider A. A kasu honetan da bat. Egiten badituzu eraiketak, bost plus minus, erro, -5 berbi 25, ken, orain kontuz biderketa egin behar dugu, lau bider bat, bider 6 dela 24, zati bi bider bat dela bi. Bai? Bost plus minus, 25 ken 24 bat, eta zati bi. Bost plus minus, baten erroa da bat, zati bi. Eta honek esaten digu bi soluzio izango ditugula. Alde batetik izango ditugu goitik egiten badugu bost gehi bat dela 6, zati bi, hiru. Hau da, soluzio bat. Eta bigarrena, bost ken bat da lau, zati bi, bi. Hiru eta bi. Ordezkatzen badezut hemen, hiru berbi bederatzi gehi 6 amabos, ken bost bider hiru dela amabos 0, ondo dago. Birekin gauza bera, beste soluzio bat, bi berbi lau gehi 6 amar, ken bost bider bi dela amar, berdin 0. Bai? Bi soluzio ditugu. Bigarren mailako ekuazioetan egon daiteke bi soluzio, soluzio bakarra, bikoitza dena, edo soluziorik ez duela. Jarriko dugu beste ekuazio bat, adibidez. Bi isa berbi, ken lau isa, gehi amairu. Berdin, 0. Zehaztuko ditugu letrak, A da bi, B da -lau, eta C da amairu. Bai? Orduan, aplikatuko dugu formula, isa berdin, -b, hau da kontrakoa, -b kontrakoa lau, plus minus, erro, b berbi, kasu honetan b da -lau, parentesi artean sartu beti, negatiboak, ken lau, bider A, bider C, C da amairu, zati bi, bider A, bi, bider bi. Segituko dugu, lau, plus minus, erro, lau, -lau berbi amasei, beti hau izango da positiboa, -lau bider bi, bider amairu, egiten bazute biderketa hau da, 104. Zati lau. Lau plus minus, erro, amasei ken 104 da, -88, zati lau. Kasu honetan ekuazionek ez dauka soluziorik. Zergatik?
erroa delako negatiboa hemen. Hau da, erro karratu bat zenbaki negatiboen batena ez da existitzen. Beraz, ez dago soluziorik, bai? Ez da existitzen soluziorik ez. Soluziorik ez. Hau da, ekuazionek ez dauka soluzioa. Bai? Bueno, pues ikusiko dugu beste adibide bat, adibidez. Beste adibide ikusiko dugu. Kaso horretan, imaginatu daukagula, isa berbi, gehi sortzi isa, gehi amasei, berdin 0. Aplikatuko dugu beti bezala formula hau ekuazioa delako osoa. A da bat, B da sortzi, eta C da amasei. Aplikatzen badugu formula, minus B, hau da kontrakoa, sortziren kontrakoa minus sortzi, plus minus, erro, B berbi, sortzi berbi, ken lau, bider A, bider C, A da bat, eta B da, barkatu C da, amasei. Zati bi, bider bat. Minus sortzi, plus minus, sortzi berbi, irurogeita lau, lau, bider bat, bider amasei, irurogeita lau. Zati, bi bider bat, dara bi. Sortzi, plus minus, barkatu, minus sortzi, plus minus, irurogeita lau, ken irurogeita lau 0, zati bi. Erroan daukagunean 0, bueno, vengo dugu minus sortzi, plus minus, erro 0 da 0, zati bi. Erroan daukagunean 0, esan nahi du soluzioa izango dela bikoitza. Hau da, alde batetik eta bestetik berdina izango dela. Minus sortzi gehi 0, minus sortzi, zati bi, minus sortzi. Eta bigarrena, egiten badezu minusarekin, minus sortzi, ken 0 da minus sortzi, zati bi, barkatu, minus lau, eta gauza bera, pues minus lau hemen. Berdinak dira, edo jar dezakezute bakarrik isa berdin minus lau bikoitza. Bikoitza. Soluzio bikoitza dela, baina berdina. Gerta daiteke, hau ere bai. Bueno. Beste adibide bat, jarriko dugu. Adibidez, isa gehi bat, bider isa ken iru, gehi iru berdin 0. Hemen ja, azaltzen dira parentesiak. Beraz, egin behar duguna da, beti bezala, parentesiak kendu. Lehenengo pauso beti da, parentesiak kendu. Isa bider isa berbi, isa bider minus iru isa, bat bider isa, ikusten dezutek, kombinazio guztiak egiten ari garela. Eta bat bider minus iru, plus iru, berdin 0. Kaso honetan, minus iru eta plus iru juten dira, eta geratzen zaigu, isa berbi, minus bi isa, berdin 0. Bueno, berez, ekuazio hau ez da osoa falta delako C, hau da, aldagai osoa falta delako, baina aplikatuko dugu formula, kasu honetan, momentu honetan. Gero esango dizut beste modu bat horrelako ekuazioak ebasteko erresago, bale? Orduan, pues egingo dugu formula, isa berdin, minus B barkatu, orduan da, minus iruren kontrakoa dela iru, plus minus, barkatu, konfunditu naiz, da hemen, B da minus bi. Hau da B. B da minus bi, barkatu, B da minus bi. Orduan da minus B, bi. Plus minus, erro, B berbi, minus bi, menos bi berbi, hori da, ken lau, bider A dela bat, eta C kasu honetan da 0. Zati bi, bider bat. Aplikatzen ari naiz formula. Bi plus minus,
minus bi ber bi lau, eta lau bider bat bider 0 dela 0, ken 0 zati bi. Bi plus minus, erro lau, zati bi. Bi plus minus bi, zati bi. Kasu honetan, soluzio bat izango da bi plus bi lau zati bi bi, eta beste soluzioa izango da 0. Osoa ez denean eta C falta denean, bestea da 0, da bi ken bi da 0, zati bi 0. Bai? Bueno, beste ekuazio bat hau. Eta orain, beste adibide bat jarriko dugu. Adibidez, lau isa ken isa ber bi ken lau bi isa ken lau. Bai? Bueno, pues beti bezala parentesi bat daukagu, orduan kendu behar da parentesia. Hemen kontuz, minus parentesi baten aurrean aldatzen ditu bi zeinuak. Minus isa ber bi, eta hemen minus bider minus da plus, orain da plus. Ikuste zuten nola aldatu den zeinua, minusa daukadalako aurretik. Bi isa ken lau. Bale, orain, horrelako gauza gertatzen direnean, ikusten zute bigarren mailakoa dela. Baina pasa behar dugu dena eskerrera, bai? Dena eskerrera hemen izateko 0a. Orduan, beti pasa behar da dena lehenengo atalera, eskerrera. Orduan, bestaldera pasatzen badugu, minus bi isa, bestaldera pasaz plus lau. Berdin, 0. Eta orain ja, gaiak egingo detura batu. Isa dauka hemen eta hemen. Hau da, lau ken bi, pues da plus bi isa. Ez ahaztu zeinua jartzea, polinomio badelako. Eta lau gehi lau da sortzi. Berdin 0. Bale? Orduan orain aplikatuko dugu formula. Hau da, A berdin minus bat, B berdin bi, eta C berdin sortzi. Aplikatuko dugu formula. Isa berdin minus B, minus bi, plus minus, erro, B ber bi ber bi, ken lau, bider A da minus bat, beti sartu parentesian, arazoak ez egoteko. Lau A eta gero C, C da sortzi, bider sortzi. Zati bi, bider A, minus bat, parentesi artean. Bai? Minus bi, plus minus, erro bi ber bi lau, minus bider minus da plus, eta hemen da lau bider bat bider sortzi hogeita hamabi, zati bi bider minus bat dela minus bi. Bai? Segitzen badegu hemen, minus bi plus minus, erro, lau gehi hogeita hamabi da hogeita hamasei, zati minus bi. Segituko dugu hemen, minus bi plus minus, erro hogeita hamasei da 6, zati minus bi. Eta hemen aterako ditugu bi soluzioak. Alde batetik, isa ba dela minus bi gehi lau, barkatu, minus bi gehi 6 dela lau, lau zati minus bi, minus bi. Bai? Eta beste soluzioa izango litzateke, minus bi eta minus 6 da minus sortzi, zati minus bi lau. Esan bezala, bi soluzio hauek ordezkatzen badezut hemen, atera behar du berdintza lehenengo atalean eta bigarrengoan. Minus bi ber bi da lau, ken lau 0, lau bider minus bi da minus sortzi, hau da tal bat, hau minus sortzi. Eta hemen atera behar du minus sortzi. Minus bi ordezkatuz, bi bider minus bi da minus lau, minus sortzi. Laurekin gauza bera, izango litzateke, lau bider lau amasei, hemen lau berbi amaseiken lau amabi, amaseiken amabi lau, eta kasu honetan, bi bider lau da sortzi, ken lau da lau. Bai, bi berdintzak betetzen dira. Bai?
Bueno. Bueno, jarriko dugu beste adibidatxo bat. Eta egingo dugu adibidez isa ken bi gehi bi isa ken bat bider isa ken hiru berdin isa hiru isa ken hiru ken bi isa. Hemen dago beste bat, isa ken bi, hori da. Ikusten dezute denetari dagoela hemen, bai? Parentesia kendu, lehenengo gauza, isa ken bi, gehi. Orain egin behar dugu biderketa. Kombinazioa bi polinuen artean, bi isa bider isa, bi isa ber bi. Bi isa bider minus hiru da minus 6 isa, minus bat bider isa da minus isa, minus bat bider minus hiru plus hiru. Hemen, isa bider hiru isa ber bi, isa bider minus hiru isa, bai, eta bukatzeko minus bi isa. Hemen daukagu denetarik, ikusten dezutenez. Bueno, orain egin behar duguna da, guzti hau pasa behar dugu lehenengo atalera, hemen izateko berdin 0, isa ken bi gehi bi isa ber bi, minus 6 isa ken isa gehi hiru, eta orain bestaldera pasaz, aldatzen diogu zeinuz, minus hiru isa ber bi, aldatu zeinuaz plus hiru isa, aldatu zeinuaz plus bi isa, berdin 0. Bueno, orain bilduko ditugu gauzak, bat eta bi da hiru, ken hiru 0. Ikusten dezute hemen, kasualitatez juten zaigu isa ber bi. Orain daukagu, minus 6 isa, minus isa da minus 7 isa, gehi hiru minus lau, gehi bi minus bi isa. Bai? Eta orain aldagai askeak, minus bi gehi hiru dela bat, orduan plus bat. Berdin 0. Hemen jaz daukagu bigarren mailako ekuazio, baizik eta lehenengo mailakoa, beraz beti bezala. Letrak alde batera, zenbakiak bestera. Minus bat, eta orain zati minus bi. Beraz, ekuazio honen soluzioa da erdia. Naiz eta bigarren mailakoa dirudi izan da lehenengo mailakoa. Orduan isa da erdia, kasu honetan, bale? Bueno. Eta bukatzeko, egingo dugu azkeneko adibide bat, isa ken bat ber bi zati bi, ken hiru ken lau isa zati lau, berdin bost gehi lau isa zati lau. Bueno, kasu honetan, daukagu berbidura. Berbidura denean, badakizute, da formula bikain bat, edo nahi badezute bitan banatu. Nahi badezute jarri bitan, berbidelako, bai, zati bi, ken hiru, ken lau isa, zati lau, bost, gehi lau isa, zati lau, bai. Bueno, orain, lehenengo gauza beti da parentesia kendu, isa bider isa ber bi, isa bider minus bat dela minus isa, minus bat bider isa dela minus isa, eta minus bat bider minus bat plus bat. Zati bi. Bueno, orduan ja kendu dugu parentesia. Bai? Orain bakarrik egin behar dezutena da, parentesia kendu, orduan urrengo pausoa da MKT egitea. Pues erreza da, zein da MKT bi eta lauren artean? Pues lau. Bai? Lau zati bi bi, orduan goiko guztia bider bi. Bi isa ber bi, minus bi isa
minus bi isa plus bi. Ken lau, iru, ken lau isa, hemen ez da aldatzen, bai? Eta hemen ez da ere ez da aldatzen asuntoa. Orduan, lehenengo mailan gertatzen den bezala, beti ekuazioetan izendatzaileak kentzen ditugu, eta geratuko litzateke bi isa berbi, minus isa plus bat, eta hemen kontuz minus zatiki baten aurrean dagunez, beraltu behar diogu sinua minus iru, eta plus lau isa. Berdin, bost, gehi lau isa. Bai? Bueno, eta orain beti bezala, pues pasabarko zenukete dena eskerrera. Minus bost eta minus lau isa. Berdin, 0. Bale? Ba hori. Eta orain egin behar dezutena da bakarrik, pues bildu gauzak, bi isa berbi. Orain daukagu, lau isa eta ken lau isa juten dira. Hemen daukagu minus bi isa. Eta gero aldagai askeak egiten badituzue, pues daukazute, bat ken iru da minus bi, minus bost da minus zazpi uste dut. Berdin 0, bai? Orduan, egiten badizute formula, honen kontrakoa bi, erro, b berbi, dela minus bi berbi lau, ken lau, bider bi, bider c minus zazpi, bale? Zati bi, bidera dela bi, bale? Bi plus minus, erro, lau, minus eta minus plus, lau bider bi sortzi eta sei, sortzi bider zazpi berrogeita hamasei, zati lau. Bueno, kasu honetan geratzen da lau gehi berrogeita hamasei, pues da hirurogei zati lau, bale? Bueno, emaitza geratuko litzateke horrela, zeren eta, erro hirurogei ez dago zehatza, bale? Horrela utziko dugu. Hau da, bigarren mailako ekuazioei eta batez ere osoei buruz jakin behar dezutena.